ikastolakoak, baik Aintzur ikastetxekoak, eta baita Lasalle Legazpi ikastetxekoak behar. Dana dala, hau ez da proiektu honen barruan, hemen Urretxu ningo dan jaialdi bakarra izango, datorren aztian beste jaialdi bat egingo da, eta ikastetxe beretako laugarren mailako ikastiek parte hartuko dute jaialdi hortan. Izan be, proiektu hau Gipuzkoa guztian barrena martxan dago, eta bai behar zainien eta inguruko herrietan, kalkulatu gutxi gora bera, 8.000 ikasle inguru izango direla egun hauetan mikrofonoan aurretikan pasatzen direnak. Eta, luzamendutan ibili barik, eguneko protagonisteri arretingo detxugu, eta lehenengoak, Gainzuri bosgarren maila bigarren taldekuak izango dira, eta horren ostian, Gainzuri bosgarren maila lehenengo taldekuak etorreko dira. Beraz, prestatu zaitxeste, eta txalo bero batekin hartuko ditugu, Gainzuri bigarren taldekuak. Aurrera da! Ya campo y...
Bukatu ero ero, goizean zeki ondo dena gozatzeko. Seguruenik, bate baino gehiago oroitzate politxak eukiko zituan, honek bertxio entzundakuan, eta zuen kasuan ez dakit, baina nire kasuan bentzat, haurtzaroan ostian gaztaroa iritsi zan, bai? Eta gainzuriku eribe iritsiko jakue gaztaroa, aberba zer moduz ikusten duten, bost bat taldekuek beren gaztarua. Txalo beroan mesedez! Gainzuriko bost hiru taldekoek kontatuko dozkue aber bere zelek gusten duten zartzarua edo zela gustuko jakuen izatia. Honena bereri kontatzen lagatzi izango da. Txalo beroa mesedez, datu zela!
Parkisean eta bizan dirua behar bada. Partisa eta jedreza azterra nola den. Partisa eta jedreza azterra nola den. Nik parte hartuko nuke kotxe karrera baten. Nik parte hartuko nuke kotxe karrera baten. Horrengo batzea jauza bideoko txoreakin. Horrengo batzea jauza bideoko txorekin. Buko formatu oikin ekarretila batekin. Buko formatu oikin ekarretila batekin. Gaixotasun berezi, zaren arazoa, gaixotasun berezi.